Borbor podcastak. Nola egin aurre indarkeria matxistari egunerokoan gure proiektu edo elkarlan esparruetatik? Zer egin dezakete norbanako zein eragileek indarkeria matxistaren aurka koska bat harago joateko? Eltze ugari jarriko ditugu borborka datozen minutuetan. Eta borbor solasaldiko atale honetako gonbidatua hementxe daukagu, Aiora Epelde da bera. Nor da Aiora? Aiora Epelde Agirre da bera. Hasi zara galdetzen nola aurkeztu behar nuen nire burua, eta ez da erreza izaten. Mila gauza izan gaitezkelako aldi berean, ez? Eta bizitzako fase ezberdinetan, modu ezberdinetara esango genukelako. Baina uste dut ekintzaile feminista naizela edo saiatzen naizela esatea laburbildu dezakela. Gaurko gai edo gaurko putzua edo lokatza segun eta nondik begiratu indarkeria matxista izango da, hain zuzen besteak beste indarkeria matxistari aurre egiteko hainbat prozesutan parte hartu duzulako. Ezer baino lehen, zegatik dira importanteak halako prozesuak edo halako aferak eta alduntzak mahai gainean jartzea? Niretzat eraldaketarako ezinbesteko tresna direlako. Badakit hori horrela esan da ere oso abstrakto gelditzen dela, ez? Baina nik esango nuke feminismora lehen aldiz orain dela 28 bat urte binkulatu nintzela. Orduan gazte erakunde batean militatzen ari nintzen, eta gazte erakundeari begiratzen nionean etzen gizonez soilik osatutako erakunde bat, baina oso eredu maskulinoa, gizonari lotutakoa eta gizon batekin lotzen ditugun baloreetara lotuta zegoela sentitzen hasi nintzen. Argi naukan horren parte izan nahi nuela, baina horren baitan eraldaketa baten alde ere, ez, aritu nahi nuela. Ordutik ona asko ibili gara. Eta ereduen inguruan, baloreen inguruan, inkluso indarkeria matxista bera ulertzeko maneran asko garatu gara, ez? Asko aldatu gara eta asko ikasi dugu. Iruditzen zait guztiz beharrezkoa dela bizitza askez osatutako errealitateak nahi ditugula esaten dugunean, edo eta espazio seguruak ditugula guztiontzat esaten dugunean, edo eta pertsona guztien desirak erdigunean jarri nahi ditugula esaten dugunean, ezinbestean indarkeria matxistari aurre egiteko eta indarkeria matxista bera transformatzeko eta bestelako errealitate batzuk sortzeko tresnak behar ditugula. Niretzat beharrezkoa da, ez dute eraldaketa prozesurik irudikatzen, non indarkeria matxistak eta indarkeria matxistak sortzen dituen errealitatei aurre egiteko tresnari gabe. Feminismo praktika eta balio feministetan, zertan egin dela aurrera uste duzu? Garaiak aldatu dira, gauzak aldatu dira? Bai, asko aldatu dira. Nik uste dut badaudela aspektu ezberdinak ezinbestekoak izan direnak garapen horretan. Bata iruditzen zait dela emakumeok gerora autodefentsa feminista bezala definitu izan ditugun prozesu kolektibo horien alde eta garapenean egin ditugun urratsak. Zen ikuste dut elkar partekatzetik, elkarrekin egotetik, elkar ezagutzetik, elkarrekin partekatzetik ikasi dugula indarkeria matxista eta indarkeria matxistarekiko izan ditugun erlazioak ez direla individualak, kolektiboak direla. Indarkeria matxista egiturazko arazo bat dela, beraz egiturazko arazoa izan da emakume guztiak pairatu dugun errealitate bat dela, eta beraz errealitate horri aurre egiteko tresna individualez gain, tresna kolektiboak ere behar genituela.
eta iruditzen zait feminismotik hor izugarrizko ekarpen praktikoak egin ditugula, emakumeak ahaldundu, boteretu eta osatu edo osatzeko bideak zabaldu ditugulako. Beste bat iruditzen zaidala indarkeria matxista berarekiko ulerkeran egin dugun garapena, ez? Ze ez da berdina indarkeria sexistaz hitz egitea edo eta indarkeria matxistaz hitz egitea. Orain dela gutxira arte indarkeria sexista jartzen genuen erdigunean eta azken urteetan nolabait ere horrek bestelako dimentsio bat duela ulertu eta indarkeria matxistaz hitz egiten hasiak gara, ez? Horrek ez du esan nahi indarkeria sexista desagertu denik edo indarkeria sexistaren garrantzia gutxitu denik. Segia da, lehen aipatzen duen horretatik segika, emakume guztiok pairatu dugula gure bizitzako esparru eta eremu ezberdinetan eta kasi egunerokoan indarkeria sexistaren bat, bai? Maila ezberdinetakoak izan daitezke enik, baina ez dut gaur egun ezagutzen emakumerik non galdetze diodanean indarkeria sexistarik bizi izan duen ezetzik erantzuten duenik. Baina, esaten nuen, indarkeria matxista jartzen ari gara erdigunean, ez? Eta hori zergatik egiten ari gara. Nire ustez konturatu garelako indarkeria matxistak ez duela indarkeria sexista bakarrik barne biltzen bere baitan. Baizik eta nolabait ere gaur egungo sistema patriarkal heteronormatiboari aurre egiten dioten sujetu, gorputz eta identitate subalternoa esaten diren horiek guztiak barne biltzen dituelako. Gaur egun badakigu indarkeria matxista homofobia ere badela, transfobia ere badela, lesbofobia ere badela, eta guzti horri aurre egin behar diogula errealitate aske edo violentziari gabeko errealitateak eraiki nahi baldin baditu, ez? Beraz, hortik ere defendatzen dut indarkeria matxistari aurre egiteko tresnak erdigunera ekartzen lortu behar dugula. Gorputz eta identitate horiek ere, beraien egunerokotasunean indarkeria matxistaren espresio ezberdinak pairatzera behartuak daudelako. Eta uste dut hori kriston ikaspena dela eta kriston urratsa, ez? Indarkeria matxista hitz egiten ari gara, gaur-gaurkoz badakigu indarkeria matxistaren baitan indarkeria sexistak izugarrizko lekua eta poltsa propio bat suposatzen duela, baina guk indarkeria matxista osoari egin nahi diogu aurrez. Segiturazko arazoak ez ditu emakumeak soilik lotzen, baizik eta hori heteronormatibitatea apurtzen duten gorputz eta identitate guzti horiek jotzen ditu. Niretzat bi elementu horiek izan dira igual ikaspen nagusienak. Gero bestea da, niretzat badago beste ikaspen oso importantea, eta ez nekiena oso igual galdu dudana begitik, ez, momentu batean, baina da, nik sinisten zaitut horrek atzean daukan karga politiko guztia. Ze nik sinisten dizut edo nik sinisten zaitut esaldi hori badirudi esaldi bat dela. Baina esaldi horrek atzean posizio politiko bat markatzen du. Uste dute historikoki gehiegitan sentitu behar izan dugula emakumeak esaten ari ginen hori egia dela demostratu beharra. Ez genuenean demostratzeko baliabiderik, baldin eta hori egin digunak hori egin digula onartzea ez bada. Eta badakigu hori oso gauza konplexua eta konplikatua dela. Ze askotan egin duenak ere ez dakit nondik egiten duen, zergatik egiten duen, eta egin duen horrek zer nolako eragina duen. Bai? Baina egin du. Eta nik sinisten zaitut horrek erdigunean zerbait jartzen baldin badigu, da zerbait gertatu zaiola pertsona batek esaten duenean, guk badakigula gauza horietan pertsonek ez dutela gezurrik esaten. Eta beraz, hori gertatu zaiola esaten baldin badu, hori gertatu zaiolako dela. Eta hori defendatuko dugula. Eta errealitate hori eta errelato hori
sinesgarritzat emango dugula, garrantzia emango diogula, eta beraz horrek sortu duen mina erdigunean jarrita, min horren osatzeari emango diogula garrantzia, ez? Eta hau azpimarratzen dut, iruditzen zaidalako oso erresa dela marko teoriko ideologikoetan esatea horrekin bat gatozela, inkluso onartzea indarkeria matxista egiturazkoa dela, inkluso onartzea indarkeria matxista emakume guztiok egunerokotasunean pairatzen dugun zerbait dela eta heteronormatibitatea apurtzen duten gorputz eta identitateek ere kasi egunero pairatzen duten errealitate bat dela, baina gero praktikan hori asumitzea oso gauza gogorra eta konplexu egiten zaigun zerbait da. Eta adierazten hasten garenean gure errealitatean eta bizitzen ari garen egunerokotasun horretan gai garela identifikatzeko ze indarkeria matxista mota bizitzen ari garen sutila izan edo latza izan. Sortzen diren ezinegonak, inkluso erresistentziak, ez onarpenak, eta teoriarekiko oso argi ikusten dugun horrekiko kontraesanak eta kontraesanak praktikan edo egiten ari garen praktikarekiko desadostasunarekin disfrazatzea, uste dut hor, guzti hori ematen dela, eta orduan hor. Eman den beste, jauzi edo aldaketetako bat da ere, gaur egun ere, baina bere garaian, eraso batez ari ginean edo kasu batez ari ginean ekintza batean jartzen zela fokoa eta gaur egun eragina zer egin denetik zer eragin denera prozesuari ematen zaiola bide ere, ezta? Bai, hori nik uste dut jakintza horren parte dela, ez? Edo hori, nik adibidez hori asko lotzen du, nik sinisten zaitut horrekin, nik sinisten zaitudan horrek mahai gainean jartzen diguna da gertakari bat eta gertakari horrek sortu duen zerbait, ez? Egia da bere garaian ez genuela tresnarik gertatu den horri aurre egiteko eta orduan defendatzen genuena zen, ez? Edo hasierako protokolo haiek defendatzen ziguten edo eragiten zigutena zen, gu badakigu identifikatu dugu gure baitan hau gertatu dela, baina normalean gertatzen zen horrekiko nolabaiteko froga batzuk bazeuden, bestela emakumeak ez ziren atrebitzen ezer esatera plazaren erdian beraiek gelditzen zirelako bakarrik narru horritan eta jipoituak eta biktimizatuak eta epaituak eta guzti hori, baina egia da horrelako kasu baten aurrean topatzen ginenean eskuartean genituen tresnak zirela gure espazioak, askeak eta seguruak nahi ditugu eta beraz hau eragin duena, erasotzailetzat definitzen genuen hori kanpo uzten dugu, nolabait horrek sortzen duena gure baitan kudeatuko dugu eta aurrera, ez? Niretzat hor kriston ekarpena egin du justizia feministak. Eta justizia feminista batek oinarrian ze printzipio izan beharko lukeenaren bide horrek. Euskal Herrian hori mugimendu feministaren baitan asko garatu da, eta gero orain dela urte batzuk foro sozialak ere horrekiko kriston ekarpena egin zuen, eta nolabait ere bestelako gatazka batzuekin egiten denaren antzeko oso argi ikusten zen indarkeria matxistaren aurrean ere osatze prozesuek izugarrizko garrantzia hartzen zutela. Normalean erasoak pairatu dituen pertsona batek behar duela alde batetik, berari gertatu zaion horrekiko sinesmen eta aitortza bat egotea, eta gero neurri batzuk berak bizi du izan duen horrek eragin diona kokatu eta osatzeko, baina baita ere berriro gertatu ez daitezenaren bermeak lantzea. Eta nik uste dut azken urteetan ere hortik lantzen saiatzen ari garela, beraz gertakaria importantea da, baina are eta importanteagoa da gertakari horrek sortu duen minari nola aurre egingo diogun kokatzea, eta berriro gertatu ez daitezen horretan
ze neurri garatu ditzazkegun ere aztertzea. Bai? Hori orain arte individualki egiten genuen eta erantzunkizuna kokatzen zen erasoa eragin duen pertsonarengan eta erasoa jasan duenarengan, askotan gainera erasoa jasan zuenarengan, eta hori justizia ohikoan askotan ikusiko dugu, eta kalean ematen diren epaiketa sozialetan ere bai, askotan gertatzen dela, zuri zerbait gertatu baldin bazaizu, asko epaitzen dela, zuk zen olako baldintzak sortu dituzun, zuri hori gertatzeko, ez? Eta orduan askotan ikusi dugu, nola emakumei galdetu izan zaien gona motzak intzi joazten, kuleroa jantzita zituzten, edo eta hasieran baietz eta gero ezetze esanue ote duen, ez? Eta kalifikatibo pila bat egon daitezke horren atzean. Baina azken urteetan ikasi duguna da, erantzunkizun horietatik haratago badagoela erantzunkizun kolektibo bat. Eta hori entzutea uste dut asko kostatzen zaigula eta horrek zer suposatzen duen barneratzea ahalik eta gehiago. Baina errealitateek zerbait erakutsi baldin badigute da, erasoak eta indarkeria matxistak existitzen baldin badira, hori eman dadin baldintzak dituen eremu kolektiboak ditugulako dela. Eta beraz, guztion esku dagoela gure espazio kolektiboak eraldatzea eta benetan pertsona guztientzako askeak eta seguruak izan daitezen lantzea eta lantzeko transformazio bideak garatzea, ze gure baitan zerbait gertatzen den bakoitzean guztiok daukagu horrekiko erantzunkizun bat eta ardura bat. Claro, hori oso fuertea da, baina horregatik esaten dugu etengabe sistema patriarkal, kapitalista, heteronormatibo batean eta dekolonian batean bizi garela. Edo kolonial batean bizi garela, bai? Edo neokolonial batean bizi garela. Oso harrapatua gaude, baina harrapatua gaudenaren kontzientzia izateak eramaten gaitu non bizi garen, zer realitate ditugun eta zer realitate nahi ditugun marrazten hastera. Eta badakigu hori ez dela kasualidadez aldatuko. Hori kontzientziatik, ariketa kontzientzietatik eta ariketa individual kolektiboetatik etorriko da. Ezinbestean, ez dago beste modurik. Eta deseroso izango da, eta mingarria izango da, eta gorputzetatik pasatu beharko ditugu, gorputz guztietatik pasatu beharko dugu, eta eskatuko ditu alduntze prozesuak, eskatuko ditu boteretze prozesuak, eskatuko ditu desboteretze edo batzuetzaile gustatzen, desboteretze hitza. Berdintzait, desprivilegiatze, deseraikitze, harremanak beste modu batean eraikitzeko bideak, bai? Guzti hori daukagu egiteko, bakoitzari tokatu edo bakoitzak hartu duen posiziotik abiatuta. Beraz, ezinbestean individuala eta kolektiboa elkar gurutzatuz joango da. Guztiontzat deserosoa, baina guztiontzat askatzailea eta ezinbestean bestelako errealitate demokratikoagoak edo parekideagoak edo parekoagoak eraikitzera eramango dituztenak. Eta eszenatoki edo espazio, proiektu, gune, askatzaile edo seguru horiek lortzeko zeintzuk izan daitezke gakoak, zure ustez? Zer egin dezake individualki zein kolektiboki mugimendu batek edo norbanako batek bere inguruan eragiteko? Ez da galdera erraza, baina hainbat gako. Ez da galdera erraza, niretzat gaur egun ez delako horrelako gune edo espaziorik existitzen. Ezinezkoa da. Orduan askotan esaten dugu hori. Gure espazioa segurua da, gezurra. Gure espazioan ez dira erasoak ematen, gezurra. Bai? Egiturazkoa da. Eta egiturazkoa baldin bada, bustitzen gaitu beti. Modu sutilagoan edo modu lazgarriagoan. Baina gure baitan daukagu. Gu izatez gara eredu patriarkal baten seme-alabak. Denok, denok gurutzatzen gaitu eta denok eraikitzen gaitu. Orduan, hori, hasteko, barneratu beharko genuke, gure espazioak izatez ez direla espazio seguruak,
eta askeak desparekotasun batetik abiatzen garelako, eta beraz, desparekotasuna baldin bada, diskriminatzailea da, zapaltzailea da, eta ez da demokratikoa. Hori kontzientziara ekartzen dugunean, kontua litzateke nola hurbiltzen garen ahalik eta gehien identifikatzea zertan ematen den diskriminazio hori, ze unetan sortzen zaizkigune zapalkuntzak, nola bizi ditugun zapalkuntza horiek, eta horiei nola egiten diegun bere lekua, kontzientziatik. Eta hori identifikatzeko gai garenean ere, horiek nola gainditu ditzazkegun lantzea eta neurriak ezartzea horretarako. Eta horrela dela dakigunean ere, bai, segurazki ez dugu egun batetik bestera ezera aldatzea lortuko. Baina ezinbestean, lehenengo gauzetaz ohartu egin behar gara, gero jabetu egin behar gara, gero neurriak ezarri eta eraldatu. Ez? Orduan, hori, kontzientzia horretatik. Sortzen duguna sortu, izatez ez da parekoa izango, ez da zapalkuntzari gabeko gune bat izango. Beraz jarri ditzagune neurriak eta begirada horretara. Eta gero, guztiok, berriro azpimarratzen dut, guztiok gara kolektiboki espazio hori sostengatuko dugunak, beraz, guztiok gara erantzunkizun eta guztiok daukagu ardura gune horretan, une oro zer nola gertatzen ari denarekiko arreta izateko. Hori oso harik eta komplikatua eta komplexua da ere, ez? Parrandan gaudenean adibidez, parrandan egon nahi dugu, eta desinhibitu nahi dugu, eta tal, eta bestea. Pero, claro, gu guztiz desinhibitzen baldin bagara, eta gauden espazioari begirada horretatik begiratzeko konpromisoari egiten baldin badiogu, badakigu espazio horretan emango den erasoak emango direla. Beraz, hori, ze garrantzia eman nahi diogu ere horri, eta nola ingo dugu hori modu kolektibo batean ere sostengarria izan dadin. Eta batzuk beti horretara egon ez daitezen, eta guztion artean partekatu dezagune ardura hori, ez? Erronka potoloa da, beharra ere bai handia aipatu dugu, ez? Individualki eta kolektiboki garatu beharreko bide erantzukizun bat dela, baina komunitatea ere bai ezin dugula alboratu kolektibotik harago ere eragin behar delako kontzientziazioan baldin eta eraldaketa hori emango edo ematen jarraituko baldin badugu. Bai, klaro, ezinbestean norberak bere pertsonara ere ekarri behar du berez aztertzea ze posizioetan dagoen. Eta dagoen posizioaren arabera ze ariketa egitea dagokion. Ze ez da berdina zapaldua edo zapaltzailearen lekua. Gero badakite intersekzionalitatea, danak izan gaitezke zapaldu eta zapaltzaile aldi berean, eta seguraski hortik ere pasatu behar dugu guztiok, seguru pasatu beharko dugu guztiok. Baina badakigu emakume guztiok, emakume izateagatik, eraso sexista edo matxistak bizi dituztela. Beraz, ahaldundu, boteretu, bideak edo ahalduntzeko bideak behar ditugu. Eta badakigu gizon izendatua eta gizon posizioa hartzetik aurrera privilegio batzuk bereganatzen dituen posizio bat dela. Beraz, deseraikitze, desaskatze, desprivilegiatze bide bat egin beharko du. Eta hori aldi berean ere, individuala eta kolektiboa izango da. Baina norberari dagokio, tokatu edo aukeratu duen posizio horretatik, harreman osasuntsuago eta egokiagoak nola garatu beharko lituzken aztertu eta lantzea. Eta berriro diot, ibilbide hori, bai batean eta bai bestean, deserosoa izango da. Bai aldi berean oso askatzailea izango da. Orduan, uste dut hor daukagula erronkarik potoloena momentu honetan. Erronkak bai, baina praktika onak ere badira, ez? Euskal Herri mailan hainbat herritan, jaikundatik hasi edo zein erakundetara garatzen diren tresna edo mekanismo horiek zeintzuk azpimarratu edo nabarmenduko zenituzkezuk.
batzuk aipatzeagatik. Bueno, nik emango diot orain, nik harrotasunez defendatzen dudan tresna bati leku, bai? Eta da, ezker abertzaleak bere baitan ematen diren indarkeria matxisten kasuen kudeaketarako sortu duen protokolo berritua. Ezker abertzaleak urte asko daramazki protokoloak garatzen, baina orain dela urte gutxi aurrera oso prozesu sakon bat garatu zuen, agian hasieran aipatu ditudan elementu edo printzipio horiek ere aintzat hartuta, bai? Norberaren ibiliak ematen duen esperientzia, hasierako protokolo haien topeak, bai, identifikatzen ditugu, erasoa eragin dutenak kanpuzten ditugu, baina horrek kolektiboan kriston zauriak sortzen ditut, ez daukagu prozesurik hoiei aurre egiteko, bitartekoak gare gutxiago, justizia feministaren ekarpena, nik sinisten dizut, mugimendu feministaren baitan nik sinisten dizut esaldi politiko potente horrek hartu duen lekua, indarkeria sexista zaratago, indarkeria matxista jarri behar dugula begirada, hori dana aintzate hartuta, prozesu bat egin zuen, eta nolabait ere, bere izateari eta bere proiektu politiko, ambizioso horren baitan, bere baitan ematen dien indarkeria matxista kasuei nola aurre egin beharko lioken marrazten saiatu ginen. Eta hor saiatu gara barne biltzen lehen esaten nuen hori, bai? Hiruki baten aurrean baldin bagaude, erasoa jasan duen pertsona, erasoa eragin duen pertsona eta kolektiboa, eta baldin badakigu horrelako zerbait gure baitan ematen den bakoitzean, kolektiboa apurtu egiten zaigula, nolabait ere erasoa eragin eta edo jasan duena ezagutzen dugulako, beraekiko lotura emozional ezberdinak ditugulako, maite ditugulako, bai? Nolabait ere bera defendatu eta babesteko beharrak ere sortzen zaizkigulako eta orduan banduak sortu daitezke eta bai, izugarrizko gatazkak sortu daitezke, nolabait ere guzti horri begirada, osatze begirada batetik begiratu eta prozesu koherente batek zer barne bildu beharko luken definitzen saiatu ginen, bai? Kontutan izan da, eraldaketa prozesu bat ezinbestekoa izango dela, abia puntuan jartzen dugulako, indarkeria matxista egiturazko arazo bat dela, eta beraz, egiturazko neurriak eta urratsak ere eman beharko ditugula, bera erauzte aldera, bai? Beraz, prozesu koherente, eraldatzaile eta minaren osatzea erdigunean jarriko duena, bai? Norberaren kontzientziak aparte utzita, ze hori ere izan dugu, ez? Askotan esaten dugu, ez garela punitibistak, baina izatez, sistema honen baitan zigorrak ere oso erdigune potentea hartzen du. Eta zigorra edo norbaitek zerbait egin duelako esatea berak hori egin duela, bazekigela, zer egiten ari zen, nolako ondorioak izango zituen, bai, eta nondik egiten ari zen, askotan ez da horrela. Izan liteke, baina ez da beti horrela, ez? Beraz, pertsonari nolaiteko kontzientzia bat hartze aukera bat ematea. Kontzientzia bat hartze horretatik, dagokion edo aukeratu duen posizio horretatik, beste posizio batzuetara nola pasatu liteken lantzea. Deseraikitze, bai, edo desprivilegiatze prozesu hori nola garatu dezaken aztertzea. Beste pertsonekin harremantzerakoan modu egokiago batean nola egin dezaken aztertzeko aukera izatea. Usten dugu prozesu horiek izugarrizko potentzialidadea daukatela, bai? Eta punitibismoaren barruan ere askotan zerbait gertatu zaien pertsona horiekiko biktima izatea ere asko luzatze edo indartzeko joera izaten dugu eta pertsonak askotan berbiktimizatu egiten ditugu, ez? Eta berbiktimizatze horren barruan berak zer
gaizki egin duen aztertzen saiatzen gara, nolabait ere behar duelako azpimarratu berak ere zerbait gaizki egin duela justifikatzeko, gertatu zaion hori gertatzeko, ez? Errealitate bat sortu duela, egiturazko arazo baten aurrean gaude, beraz ez ezagun erantzukizuna jarri, gertatu zaion pertsona horri, gertatu zaiona, zergatik gertatu zaion, bai? Ze arrazoi asko daude, horretara bultzatzen dituenak errealitatea. Baina pertsona horiek landu bere mina azalarazi, mina gainditzeko moduak zeintzuk izan daitezkeen, onarpen bideak zeintzuk izan daitezkeen, bere osatze bidearen baitan ze elementuk indarra hartzen duten. Eta ahalduntzeko bideak eskaini eta prozesua garatzeko gai baldin bagara, seguraski gertatu zaion hori integratzeko moduak topatu, eta ez dugu esango lehen zena izatera bueltatuko denik, baina bai gertatu zaion hori integratuta pertsona oso osatu eta sendatu komunia artean, bat izatera bueltatu litekela, inkluso indartua, ez? Orduan, ambizio horretatik garatu nahiko genituzken prozesuak osatzen saiatzen gara, eta filosofia horren baitan murgiltzen den protokolo eredu baten aurrean gaude. Eta guzti hori kolektiboak sostengatzen du, ez? Kolektiboak asumitu behar duelako, besteak beste, bere baitan zer gertatu den horren erantzunkizun nagusi bat berea dela, eta berak duela nolabait ere bestelako errealitate bat, eta minak sendatzeko, prozesua sostengatzeko gaitasuna, ez? Beraz, ni oso harro nago sortu dugune tresnaz, onartuko dut izugarrizko zailtasunak ditugula, besteak beste lehen esaten duen horregatik, ez, askotan marko teoriko politikoetan oso aurreratuak garelako eta papelak dena aguantatzen duelako eta papelean idatzita dagoen horretara oso errez binkulatzen garelako, baina gero egunerokotasunean azala, ez, eta ezurrak ikutzen ditugunean, ba hemen ezintasune, resistentzia eta epai desegoki asko azaltzen direlako. Prozesu guzti horietan, edo, erraminta edo esku hartze guzti horietan, osatzeari garrantzi handia ematen diozue, reparazio horri, orain arte hainbeste zen egiten, ez? Edo agian minaren zendat eta aldaketa horretan ezen jartzen horren beste fokua, zergatik da garrantzitsua eta zentzurretan individualki ere zer egin dezake Euskal Herritar batek, edo jendarteak berak osatze horretan ekarpena egin ahal izateko. Claro, niretzat erreparazioa ezinbestekoa da osatzeko eta bestelako errealitate batzuk marrasten hasteko, bai? Zezuk daukasunaren aurrean resistentzia batetik soilik erantzuten diozunean, ez? Baina gehiegi landu gabe hori zergatik den horrela, gure baitan gauzak zergatik ematen diren horrela, guzti hori aztertu gabe, egiten duzun gauza bakarra da arazoa lekuz aldatu. Baina ez diozu arazoaren muinari heltzen. Beraz, ez baldin baduzu zure baitako ezer aldatzen, ari zara gauza berdina erreproduzitzen, nahiz eta inkonstientziatik izan, ez? Orduan, claro, erreparazio bide baterako lehen esaten nuena. Kontzientzia da behar dugun lehenengo gauza. Ohartu eta jabetu egin behar gara, gure baitan ere zer nola ematen diren. Eta gauza bat esango dut, Euskal Herriko kolektibo guztiak, berdintzait, eragile bat, partiduak, sindikatu bat, igualtzait, eragile sozialak, denak Euskal Herrian bizi gara. Sistema berdinaren parte gara, eta sistema berdinetik edan dugu, beraz, berriro azpimarratuko dut, dena gara maila batean, batzu gehiago, bestea gutxiago, segun zer, bakoitzak zer, nondik landu duen, sistema kapitalista, heteropatriarkal, heteronormatibo, kolonial baten parte. Bai? Beraz, hori, zerbait gertatzen denean, ezinbestean jarri behar da, gertatu den horrek ze errealitate eta ze min sortu dizkigun,
ezberdinak dira, esan nahi dut, mina ez du soilik erasoa jasan duenak sentitzen, kolektiboak izugarrizko mina sentitzen du, kriston arrakala sortzen zaiolako, eta imaginatu inkonstientziatik egindako eraso eragile batek zenolako mina sentitu dezake, hasteko bere buruarekiko. Bai? Ze harrapatua sentitu dezake, eta daiteke, eta esan, ostia, nik uste nuen abondo situatuta daukadala, eta hanka sartu dut honetan, bai? Eta lehenengoa dezepzionatzen bere buruarekin, segurazki da bera. Eta ez dut hori eraso eragin duen pertsona guztietan maila berdinean kokatuko, Ze askotan gertatzen zaigu, batengana gerturatu, eta esan zuk hau egin duzu, bai? Hau eragin du, behar dugu onartzea, min hau eragin duzula, eta bera lerrokatu, nik ez dut hori egin, ez dut hori onartuko, ez dute, bai, eta orduan ezinbestean ez dago garatu daiteken prozesurik berekiko, bai. Baina askotan gertatu zaigu, esatea, joder, baina ni ez nintzen, konstiente, edo egin nuenean, ez duen hortik egin, baina onartzen duzu, egin duzula min bat sortu duzula eta min horrek nolaiteko erreparazio bat behar duela. Bai, bale. Eta horrek eragin badaukala egin zenion pertsonarekiko eta parte zaren kolektibo horrekiko, bai. Beraz, kolektiboak ere, hori nola sostengatzen dut zer lanketa egiten du, porque kolektiboaren baitan ere, segurazki, pertsona horrekin batzuk haserretu egingo dira, besteak frustratu egingo dira, besteak ez, beste batzuentzat idoloa izango zen eta orduan kriston dezepzioa hartuko dute, bai, batzuk defendatu nahiko dute danaren gainetik eta beste batzuk errekara bota nahiko dute eta sentituko ez dute, ez diotela sekula barkatuko, bai. Hori dana prozesuaren baitan kokatu, bai, eta ez maz, erasoa jasan duenaren mina erdigunean kokatu. Eta guzti hori nola erreparatuko dugun kontzientzia bat eta arantz ekartzen dugunean eta horri prozesu bat ezarri. Eta individualki eta kolektiboki prozesu horretan ateratzen zaizkigun elementu guztiak landu, bai? Ezin bestean gero beste realitate bat izango dugu. Segurazki horrekoa baino hobea gauza batzuetan, eta segurazki askotan iritsi nahiko genukena baino askoz ere bide laburragoa egin dugunaren sentsazioarekin. Baina urratsez urrats eta denbora asko beharko dugu eta prozesuak oso luzeak izango dira. Baina egia da, lehen nik kasuak bizi izaten dituela askotan, marroi bat kudeatzen ari nintzenaren sentsaziotik, eta gaurkoz gero eta barneratuagoa daukadala, kasu bakoitza aukera bat dela gure buruak errebisatzeko, gure buruei bestelako aukera bat emateko eta eraldatzaile eta erreparatzaile prozesu horietan amesten dugun errealitate feministago horietara gerturatzeko. Ze azkenean helburua hori da, indarkeria matxistari gabeko errealitatean ditugula esatea gaurkoz. Hemen jendarte edo balore feministetan oinarritutako praktikak garatu nahi ditugula esatea da. Borbor podcastak. Sare sozialetan entzungai.